Guk hemen egiten dugu selekzio bat, daude mozorro arruntak, eta gero daude beste mozorro garestiagoak, kalidade hobeagoa dutenak, eta gero daude zerotik hasitako mozorroak. Ekarri zure mozorroa trukea egin edo doan eman zirkularizatzeko eta gero eta mozorro berri ez erosteko, ezta? Tailer bat dela konponketa tailerra, balio duen mozorro horiek konpontzeko eta zirkularizatzeko berriz. Eta gero dago upcycling tailerra dela, nik ez daukat mozorro oso bat, baina zati honekin eta erdi mozorro honekin ze ideatzen dut eta ze topatzen dut. Errepikatzen dira mozorro asko eta jendea botatzen du kontenedorea eta gero datorren urtean beste bat erosten du eta hori ez da jasangarria. Merkatu berezi bat zen, azkenean, badaude jendea aparkatuta daukatela, baina asko landu dutela mozorroak, Posiblea da, kalitatezko mozorroak topatzea, eukitzea azken momentuan, kriston aukera, nire mozorroa topatzeko, ezta?